hasi, bat horman itsatsita, zegoen etxe baten ondoa. Ikusi zituenean mordo edeki helduak, etorri zitzaion jateko gogo bizia. Abiatu zen alde guztietatik aztertzen nondik igo ahal zezakeen mordoak zeuden tokiraino ez zuen igobide onik aurkitu dio. Igoko dut landadetatik, ordea nola mahatsa den adartxo eta haienak zidan argal indar edo sendotasun gabeak zerbait igo zuenean edo dizen lurrera. Ernegatu behar zuen mordo ederrak ikusi eta ezin harrapatuaz aitortu nahi ez zuen bere ezin hartuta eta dio estalgarritzat. Mordo horiek ez dira oraindik ondo heldu gaitz egingo lirakete jango banitu eta hala hobe ez dut ez jatea ipuin honek adierazten du zuhurtasun eta asko jakina izatea dela noizbait ez dakigulakoa egitea horregaitik ondo da noizbait nahi eza erakustea eta jakinda ez jakina dena egitea.